2021ko martxoaren 14 egun historiko izango da Durangorentzat. Izan ere, egun horretan lehen aldiz herriaren eskaera bati erantzungo dion kontsulta egingo da Durangon. Kasu honetan, Erabaki Herri plataforma jasotako ia 4.000 sinadurei erantzungo die galdeketek. Trenbide zaharren egin nahi den proiektu baten inguruan, Durangoko udaleko alderdi politiko guztiek, EAJ, EH Bildu, Herriaren Eskubidea eta PSE, Espainiako gobernuari galdeketa egiteko baimena eskatzea onartu genuen 2019ko azaroaren 27ko osoko bilkuran. 2020ko ekainaren 23an ministroen kontseiluak jakinarazi zuen galdeketa egiteko baimena ematen ziola Durangoko udalari. Kontsulta arautu ondoren, Durangoko udaleko gobernu taldeak kontsultan parte hartzera gonbidatu nahi ditu durangar guztiak. Durangoren etorkizunean pisu handia izango duen proiektu honen inguruan bere iritzia emateko. Udal honek gobernantza demokratiko bat garatu nahi du Durangon. Eta martxoaren 14ko galdeketa oinarri sendo bat bide horretan. Erabakia zure esku dago. Horregatik izan erabakia. Tú decides.